Después se le ha nombrado a gente tan reaccionaria para con procesos políticos en el País de Cataluña como el Rey, con Marlaska, con Carmen Calvo. No esperamos mucho ahora. Bienvenido sea todo lo que sea cambiar del discurso de Rajoy Federico con la compañía. Aquí el tema del disseny no s'hi porta molt més bé, els cartells, els temes... Guztien artien, elkarlanean indarrez alegie. Gure bidean gure eskuetan, gura laitasuna indartu zirri libre batian, alde batera utzi superheroiak, gara historiaren protagonistak, langile idazle musikariak, arrantzaletan ekazari margolariak, Andredo gizona monadumea, elkar bizi nahi dugu. Hormak eta reziak ez ditugu maite, elkar bizi nahi dugu azke. Eta reziak ez ditugu maite, elkar bizi nahi dugu azke, azke. Azken gure herrian, azke, etorkizunean, azke, gura bezala gure indarra dago gure eskuetan, azke, gure menditan, azke, izan daitezela angerlari, borrokalari guztean. Esan zindan bide zuzena, gizarte honetan dauden mandat espaloi guztietako biztanlean itzen eskubiden alde, buru jabetasuna nola eman daitekeen, lan egin dezagun markadanak bete daitezen, zalantzen aurrean ditugun aukerak ikasiz, inor galdu ez dadin jendearen ongizatearen gurari. Hormak eta reziak ez ditugu maite, elkar bizi nahi dugu azke, azke. Hormak eta reziak ez ditugu maite, elkar bizi nahi dugu azke, azke. Hormak eta reziak ez ditugu maite, elkar bizi nahi dugu azke, azke. Hormak eta reziak ez ditugu maite, elkar bizi nahi dugu. Ez ditugu maite, elkar bizi nahi dugu azke, azke. Hormak eta reziak ez ditugu maite, elkar bizi nahi dugu azke, azke. Pausoz paus elkarlanean, edo hemen alden moduan, gizaki honen ekintzen kate, erreflezu den ekimena, bakak bestei galderak erantzuten, posible badan nola izan daiteken, mugarrien aurre guztien artien, elkarlanean indarrez alegie. Gure bidean gure eskuetan, gura laitasuna indartu zirri libre batian, alde batera utzi superheroiak, gara historiaren protagonistak.